Osasun sailek emaniko azken datuen arabera, azpeitin 5 positibo ditugu, ingresoek ez dakit momentuz, baina esan ez, askotan positibo ematen denetik ingresu izateko ere egun batzuk pasatzen diela, eta beraz datu hau provisionala dela. Atzo 3 PCR proba intzien, gaur beste 2 PCR proba indie, eta esan ez, hola, datuek emaitek positibuk dila, baina indikene talentuz eta zurtziz joka behar duela, hoa indiken jendie PCR probak iten nahi dalako. Bai positibun kontaktu dilako, eta baita ere tabernaiei intzaien deialdi honen bidez, hoa indikene PCR horiek martxan ditugulako. Beraz, aurre ikustea indikenez, positibo gehiago izan ditzazkegula. Baina bai esan dezakeguna da, hartu ditugun neurri hauek, behaien emaitzak izaten nahi diela, baina oindiken lan asko egiteko dakegu. Azpeiti arte xente dazkeula konfinauta, bai positibo eman debelako, bai kontaktuek dilako, eta baita ere ez, adine edo patologi ezberdinak dituztelako, etxin egotik nahi debelako, eta horretik enez, erabaki deu bere garrien martxan jarri genuen voluntario sare hori reaktibatzie, jendiek laguntza azkara bat egiteko, enkargu bat, edo erosketak egiteko, edo besteik ez baldin bada ez da, itziteko necesidadari hori baldin bauke. Horretako telefono ezberdinek habilito ditugu, alde batetik gizarte zerbitzuetako 943, 15-11-82 telefonoa deitu dezakete, goizko 8-etatik eguardiko 3-etara, eta hortik aurrera udaltzainun telefonua prest, 943, 15-13-13 zenbakira dituta. Esan gu laguntzeko godela, udaletxeko batik irikita daudela, gizarte zerbitzuk irikita daudela, eta gogorazi nahi deu, pandemi garaien onartu ditugun udal laguntzako indik ere martxan daudela. Eta laguntzeko daudenez, adierazi nahi ditugu baita ere ez, herritar askok adierazi digutela laguntzeko prestutasun hau, eta hemen diken ezkerrak emati besteik ez dagokigula.